Gabon guztioi eta ongi etorri. Eusko Jaurlaritza asteazken honetan elkartu da Ertzaintzako sindikatuekin 2030erako 8.000 agente nola izan negoziatzeko. Egun 7.278 ertzain daude eta beraz, plantillan 800 polizia gehiago izatea suposatuko luke. Nafarroako Gares herriko udaletxean Euskal Armarria duen zurezko irudi bat kendu beharko dute. Halaxe agindu du Nafarroako administrazio auzitegiak UPN alderdiak helegitea aurkeztu ostean. Gasteizen erroldatzeko eskubidearen aldeko manifestazioa gauzatuko dute ekainaren 5ean. Mobilizaziorako deialdia luzatu du erroldarik gabe izaterik ez plataformak eta udalak eskubiderik gabe uzten gaitu erroldata eskubideak denontzat lelopean, Arabako hiriburuko gobernuari erroldatzeko eskubidea inolako baldintzarik gabe eman dadila aldarrikatuko dute. Gipuzkoan, Abantzako langileek ez dute grebarik egingo azkenean aste santuko egunetan. Hala, ez dira ostegun honetatik aurrera mobilizatuko, autobus enpresak jakinarazpena berandu egin dutela esan baitie eta horrenbestez, greba legez kanpoko bezala hartuko luketela baieztatu zieten sindikatuei. Aste honetan, aktualitate solasaldian, Arnaldo Otegi EH Bilduko idazkari orokorra izan da gurean. Elkarrizketa osoa eskuragai duzu Hamaikako webgunean, baina hona hemen aipaturiko hainbat kontu. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Aktualitateak ez du atsedenik hartzen eta beraz, gaurkoan ere, azken aste eta hilabetetako gai esanguratsuenei buruz arituko gara hizketan gaurko solasaldian. Eta horretalako, Hamaikako platoan daukagu Arnaldo Otegi EH Bilduko idazkari orokorra. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon, mila esker zuei. EH Bilduk ez ezik, Euskal Herrian ordezkaritza duten alderdi nagusiek aldatu dute zuzendaritza, edo berretsi dute zuzendaritza azken hilabete hauetan. Aro politiko berri baten aurrean gauden seinale izan liteke hau? Uste dute mundu guztiak daukagula buruan gauza bat momentu historiko honetan. Momentu historiko oso berezi batean bizigea, bestea beste nazioarteko ordenuan kasgora dagolako, kapitalismoak eta neoliberalismoak eraman gaituen eredua krisian dagolako, globalizazioa krisian dago, eta Euskal Herrian esango nuke badagola faktore bat nire ustez importantea, Euskal Herria bere luze zabalean ulertuta, Euskal Herri osoa kontuan hartuta, eta da 7 lurraldetan badago eztabaida bat, eta eztabaida hori da, dagoen egoera historiko honen aurrean, eta ditugun erronken aurrean, horri nola egiten diogu aurre buru jabeak ez bagera. Eta zentzu horretan esan nahiko nuke, aro berri bat dagoela zentzu batean mundu guztiak kontziente delako aukera bat egon daitekela gure eskubide nazional eta sozialetan urrats bat egiteko. Egia da, EH Bilduk egin duela kongresu bat, egia da Eusko Alderdi Jeltzaleak egin duela alderdi sozialistak 3 probintzietan, alderdi sozialista Nafarroa garaian, baina nik esango nuke, zentzu batean renovatu direla hainbat eta hainbat zuzendaritza, eta uste dut denek daukagula buruan aukera historiko baten aurrean gaudela, erronka historiko batzuen aurrean gaudela, eta zentzu horretan bai esan daiteke aro berri bat irekitzen dela. Herri proiektuari buruz hitz egiten dugunean, ezinbestean ere estatus politiko berri baten eztabaida mahai gainean jartzen dugu, eta hor, egon dira azken asteotan, Aitor Esteban Euskadi Buru Batzarreko buru berriaren, eta zure artean hitz elkar truke bat, medioetan eta beste hainbat tokietan, zuk anbizio nazionala eskatu zenien jeltzalei, Estebaneko orain presa sartu ote zaion EH Bilduri. Zer nolakoa da Euskal Alderdi abertzalen arteko negoziazio aukera hori, estatus politikoari dagokionez? Orain aldaketa bat egon da Euskal Herri Jeltzalean bere zuzendaritzan, baina gu urte luzez mintzatzen gera ez bakarrik Euskal Herri Jeltzalearekin, mundu guztiarekin baditugu harremanak, eta nik uste dut, nik ez nuen hitz egin presataz inongo momentuan. Nik egiten dudan balorazioa da, momentu honetan Espainiar Estatuan badago gobernu bat, eta gobernu horren iraunpen data gure eskutan ere badago zentzu batean. Hau da, gobernu hori ez da posible sustengatzea Espainiar Estatuan abertzaleen botorik gabe. Horrek aukera bat ematen digu, eta gainera ez da hori bakarrik. Uste dut gobernu horretan badaudela nolabaiteko sensibilidade batzuk ulertzen dutenak arazo nazionalari irtenbide bat eman bartzaiola. Izan Kataluniagatik, izan Euskal Herriagatik, izan Galizatik. Ez dugu presataz hitz egiten dugu aukerataz. Eta esaten duguna da, aukera orain dago, zerbait egiteko. Zerbait egiteko ze zentzutan.
gure kanpamentu, oinarrizko kanpamentua, nolabait ere, gorago jartzeko. Ez da presa asunto bat, eta ez da EH Bilduren presa da, herri honek ditugun erronkei aurre egiteko behar ditu tresna berriak. Eta tresna burujabeak zentzu handi batean. Eta, aukera dago orain lortzeko, guazen hori egitera, ez? Nik alata ere gauza bat komentatu nahi dut, eta uste dute askotan aipatu izan dugula, ez? Euskal Herria Bilduren filosofia da lan asko egin eta gutxi hitz egin, eta uste dut estatusaren, momentu honetan estatusaren inguruko eztabaida publikoan egitea eta komunikabideen bidez egitea ez dela oso ona. Guk esaten dugun bakarra da, herri honek behar du burujabetza gehiago, bai. Aukera leiho bat dago, egon daiteke estaduan hori egiteko, bai, aprobetxatu ezagun. Burujabetza eta herri proiektu horri helduta ere, kongresuan onartu zenuten ebazpenetako batean, proposatzen zenuten, behintzat, Hego Euskal Herriari dagokionez, lista bateratu batzuk, Espainiako Kongresu eta Senaturako eta Europar Batasunerako. Oraindik askori ere kosta egiten zaie fronte zabal hori irudikatzea lista bateratu horietan, ez dakit zer esan zenezaken horren inguruan? Gure kultura politikoan nahiko normala den gauza bat da, ez? Urtea asko pasatu dira, eta jendarte aldatu da, eta ez. Zer esan nahi dugu horrekin, bada, estadu itunen filosofia berdina da, zentzu batean. Eta da, gu herri zapaldu bagea, gu herri ez onartu bagea, eta gu herri zatitu bagea. Eta zentzu horretan, gu uste dugu, guk bultzatzen dugun proiektu politikoa zertan da ezberdina beste proiektuekin. Gu askapen nazionaleko proiektu bat gerala. Proiektu nazional askatzaile bat daukagula Euskal Herriarentzat. Halabeharrez, halako proiektu batek behar ditu gehiengo oso zabalak. Eta izan behar da, gainera, prozesu, printzipioz interklasista izango dena. Prozesu, askapen nazionaleko prozesu guztiak izan diren bezala. Zein da egiten dugun proposena? Oso erretza da, eta da, beraiek zatituta gaituzte herri bezala. Baina beraiek urnak jartzen dituzte, beraien hauteskundeak egiten dituztenean, adibidez, Espainiar hauteskundeak egiten dituztenean, urnak jartzen dituzte Hego Euskal Herriko 4 herrialdetan. Autonomikoak daudienean 3 probintzietan, bakarrik 3 probintzietan. Foralak direnean, bakarrik probintzia batean, edo herrialde batean. Beraiek hori egiten dute. Orduan, bi aukera ditugu, bata da jokatzea politika eta hauteskunde Espainiar arrunt batzutara, eta beraz lehiatu egiten gera, eta guretzat ez du zentzua hundirik abertzalen artean, ero aurrekarakoiak diren sektoren artean lehiatzea, hauteskunde batzutan, Espainiako Kongresuan egoteko, ero Senadoan egoteko. Zein da gure proposamena? Askotan hitz egiten dugu autodeterminaziotaz, askotan hitz egiten dugu herri konsultataz, beraiek jartzen dizkigute urnak gureak ez diren hauteskunde batzutan. Goazen bilakatzera hauteskunde horiek, euskal hauteskunde batzuk, Hego Euskal Herrian, Europaren kontestuan 7 lurraldetan egin daitezke, zertarako? Amankomunean herri honi aukera bat emateko, eta da esateko ze pentsatzen duen. Orduan, zein da gutxieneko hori? Euskal Herria nazio bada, Euskal Herria badu euskera hezkuntza nazional bezala, Euskal Herria badu autodeterminatzeko eskubidea, eta Euskal Herriak badu jendarten ongizaterako politikak egiteko eskubidea. Goazen denok batera, eta ni uste dut horrek erakarriko lukela sekulako ilusio herri honetan, eta 1 milioi bat boto eukiko genituela, argi frogatzeko herri honek ze pentsatzen duen. Hori da gure eskaintza, niretzat oso sinplea da, oso zaila, baina horretarako behar da gauza bat nire ustez importantea dena, eta da, alderdi ikuspegiak handitu eta herri ikuspegia mahai gainean jarri. Eta oso horretza da, beraiek ematen digute aukera. Ezberdinen arteko harreman eta akordioen bide horretan ere, pasaden asteazkenean, hilaren 9an EH Bildu eta PSren ordezkaritzak elkartu zineten Donostian, Eneko Andueza tarteko, zeu bere, nola baloratuko zenuke bilera hori? Normaltasunarekin, hau da, politikak badu, politika konbentzionala badu askotan, nolabait ere itxura eman behar hori, eta gu saiatzen gera hortik aldentzen erabat, uste dugulako politika beste gauza bat dela, politika dela herri honekiko eta bere biztanleekiko konpromiso militante bat, ez? Baina ondo juntzen, beraiek plantatu zituzten bere lehentasuna, gu gureak, baina nik uste dut normaltasunez hartu behar dela hori, eta nik uste dut horretan urratsa handiak egin ditugula, ez? Beraiek dira indar bat, nun Euskaldunak bozkatzen dutenak, gu gera beste bat, eta guk denak onartu beharko genuke, herriak babesa ematen dion edonori,
nolabait ere, sortzaiola errespetoa eta sortzaiola harreman begirunekoa. Guk horretan eszepzio bat egiten dugu, baina ez termino pertsonaletan, termino politikoetan. Guk herri hau nolabait ere onartzen ez dutenek, ero herri honekiko eraso egiten dutenek, eta eskuin muturreko diren sektoreekin, ez dugu harremanik, beraiek ere esaten dute gurekin ez dutela eduki harremanik, guretzat hori bada, ez dakagu arazorik, baina uste dugu mundu guztiarekin hitz egin beharko lukela, ez? Orain, aktualitateko beste gai batzuei eutxiko diegu, hasteko eredu polizialari buruz pare bat galdera egin nahi nizkizun, gehien bat kontutan hartuta, pasaden apirian 3 eta 4 bitartean, Bilboko Errekalde auzoan Etxarri gaztetxearen inguruan gertatu diren kontuengatik. Ikusi genituen irudiak, ez dakit beste garai batzuetara eraman gintuzten, poliziaren jarrerek eta beste hainbat kontuk. Eredu polizialari buruz, hasi ginenean hitz egiten sekulakoa entzun genitun. Baina mundu guztia kontziente da, eredu polizial honek ez dikula balio. Zer egingo genuke gu, eta beti aipatzen dugu gauza bat, guretzat funtsezkoa dena. Ertzaintza herri honetan martxan jarri zuena Telesforo monzonizatzen. Eta gu badakigu garai batean zertaz hitz egiten genuen horretaz. Eta zein zen eredua. Ertzaintza hasi zenean eredua ziren Britaniako bobiak. Eta, gero hori aldatu zunda, eta segurazki denok esan ditu horretan ardurak. Baina nik uste dut badagoela momentu honetan eredu polizial bat agerikoa dena ez duela errespetatzen nolabaiteko kriterio minimoak, ez? Eta orduan nik uste dut denei egingo liokela mesede, baita ertzaintzari berari ere bai, errekuperatzea beste eredu mota bat, ez? Eta eredu hori nolabait ere guztion artean adostea, ez? Zeren eta ikusten ditugun irudietan eta bar, ikusten dena da, eredu horrek nora garamatza. Hau da, nik bat nator konsellariak esan dagoarekin. Berak esaten du, ertzaintzak legitimazioa du violentzia erabiltzeko. Hau, eztabaida luzea da, baina bota ezagun horrela da. Baina violentziari ezin daiteke indarkeria bilakatu. Eta gero eta nabarmenagoa da, hainbat eta hainbat alorretan, indarkeria bilakatzen dela, ez? Eta horri aurre egin behar dio herri honek, eta herri honek ere, bai foralekin, bai ertzaintzarekin, eta bai polizia guztiekin egin behar duena da, eztabaida lasai bat, esateko, gu ze polizia behar dugu, zer erronkei aurre egiteko. Eta eztabaida horretan, dispertsio elementu edo armei dagokienez, zer planteatu beharko litzateke, ze azkenean, Errekalden, bertako auzotar batek, barrabil bat galdu zuen, Amaia Zabarteren kasua daukagu, Xuarrena Tolosan ere, foam pilotak nahi gehiagizkoak dira, edo ertzaintzak beste formakuntza bat behar du horren inguruan, non dago horrekoa? Nik uste denetarik egon behar dela, hau da, nire ustez oso importantea da prebentzioa, eta besterik da, gero interbentzioa nola egiten diren. Hau da, balak erostak nola deitu. Hobeak dira pelota baino, depende, baina afera da zer metroetatik botatzen duzun eta nora botatzen duzun. Hau da, nunbait hor badago atzean beste motatako, zango nuke impulso batzuk, adibidez Tolosakoa. Osea, ja ez da eredu polizial bat, ja da zentzu arrunta. Osea, zu Tolosako, ez dakiz zer ordu txikitan, kale bete batean, interbentzio polizial bat egiten baduzu, ez da ondo aterako. Ezin da ondo atera. Orduan, nik ustot behar dela zuhurtzi gehiago, formakuntza gehiago, eta gauza batzuk erabili behar balin badira, eta horretan eztabaida handia egon daiteke, nolabait ere oso neurtua izan behar da, eta gero formakuntza berezi bat behar da horretarako, hau da, zuk halako tresneria erabiltzen dezunean, eta bar, kontziente izan behar zera, horrek sekulako kalteak egiten ditula, ez? Eta ikusi dugu, anoetako egontzenean partidua, Europako partidua uste du gertatutakoa, emakume horrekin, gertatutakoa orain dela gutxi, orduan, hor badaukagu arazo bat, eta nik uste dut arduraz arazo horri aurre egin behar zaiola, eta hitz egin behar dugula, ze motatako polizia behar du herri honek, ez bakarrik hiru probintzietan, baita ere Euskal Herri osoan, baina kasu honetan foralekin eta ertzaintzarekin, eta polizi hori zeinen zerbitzura dagoen. Eta nik uste dut horrek exigitzen duela formakuntza, eta zuhurtzia,
eta beste motatako eredu bat. Eredu poliziala alde batera utziko dugu, orain Euskararen inguruan pare bat kontu galdetu nahi nizkizuke. Pasaren astean jakin genuen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionez, udaletan Euskararen erabilera edo arautuko duen dekretu hortatik artikulu batzuk kenduko direla, PPek legitea aurkeztu zuelako, eta zeuek argudiatu duzu honek Euskara normaltasunez lan eta zerbitzu hizkuntza izatea ekidingo duela. Hor gertatu dira gauza ezberdinak, ez? Lehenik eta behin badago itun bat bere garaian egiten duna PNV eta EH Bilduk, lege municipalaren inguruan. Eta hor, Euskararen aurrean urratsak egiten dira. Badago elegite bat. Eta Eusko Jaurlaritzak 3 probintzietan ez du elegite horren kontra elegiterik jarri. Bi arrazoi egon daitezke bat, ahaztu zaio, eta oso larria da, edo nahita egin du, eta are larriagoa da. Baina bota ezagun ahaztu egin zaiola. Norbaitek imaginatzen du hori guk egingo banu zen motatako iskanbila egongo zen herri honetan. Hori da gertatu dena. Baina hortik aparte, eta ardura alderdikoietik aparte, afera da, Euskaldunok gure herrian ezin dugu arautu, Euskaraz nola hitz egiten dugun, nola bizitzen dugun, gure administrazioarekin nola komunikatzen geran, ez 3 probintzietan, ez Nafarroa garaian zer esanik ez, Lapurdi Baxe Nafarra eta Siberoan. Orduan, afera da eskubideen afera bat. Eta guretzat badago gauza bat, nolabait ere eskema simplifikatu egiten duna, ez? Zeintzu dira 5 pertsona Madriden, uste dut dena gizonezkoa dira gainera, esateko gu Elgoibarren udalarekin euskaraz mintzatu gaitezen, ez? Hori da gure autogobernua. Orduan, horregaitik esaten duguna da, ero harreman aldatzen du herri honek estatuekin, ero bestela hau izango da etengabeko eraso bat, gure hizkuntza nazionalari, gure identitate nazionalari, etengabekoa. Eta uste dut, eta hau pixka bat ere seinalatu nahiko nuke ez, badago Euskararen aurkako oldarraldi bat. Eta zergaitik da euskarafoboak direlako, pentsatzen dutelako euskarak egiten gaituela ezberdin. Eta ez dute onartzen, egun santu guztiari dira hitz egiten pluraltasunaz, anistasunaz, diversitateaz, baina hemen diversitatea da Euskaldunak existitzen garela, gure herrian gaudela, eta gure hizkuntza nazional propioa daukagula, ez? Orduan, uste dut, gainera herri honek askotan erantzun dituela halako erasoei, baina uste dut behar dela estrategia bat erantzuten duena kaleetan, baina modifikazio legalak behar dituenak ere bai. Euskara babestu behar da eta euskarak berma behar ditu babesteko. Eta bestea beste estatus politiko horretarako ere baleo behar du. Hau da, euskara jartzeko bere tokian, eskubideen afera bat delako. Ez da mundu guztiak behartuta dagoela euskara ikastera, ez, hemen mundu guztia dago behartuta espainola edo frantsesa ikastera. Eskubide bada, hemen lan eta bizi duten guztiak eskubidea dute euskaraz jakiteko, eta administrazioak hori bermatu egin behar du. Astelen honetan Pradales lehendakariarekin izandako bilera, Amerikako Estatu Batuetako gobernuak ezarritako mugazergak ziren abia puntu. Nola babestu daiteke euskal ekonomia gizarte globalizatu batean bizi garen heinean, olako kanpo faktore batzuei aurre egin ahal izateko? Gu badaukagu eskala problema bat, ez? Baina lehen esaten ziguten, zuen proiektua Euskal Herria independiente egitea da, baina oso txikia da. Euskal Herria Europa oso txikia. Arazoa da, momentu honetan, nazioartean, ordenu desordenu berri bat sortzen ari dela, Bigarren Gerra Mundialetik ona eraiki den arkitektura instituzional guztia pikutara jundela, harreman internazionala militarizatu egin direla, eta hau ez da gauza bat koiuntural, hau da, esango nukena da, sartu gera aro batean, hau normaltasunez horrela biziko gara. Begiratu noraino, mundu guztia dago, pentsaten haber zetuit jarriko duen gaur Donald Trumpek ez dakiz 0 ordutan, zeren eta horrek mundu aldatzen du zentzu batean. Bestea beste, sektore batzuk oso aberatsak egiten ditu egunen batetik bestera. Poltsan jokatzen dutelako eta informazioa dutena badakitelako zer egingo duen. Bai. Gu nola babesten gera hortatik. Lehenik eta behin, herri honek nik uste dut historian zehar bere baliabideak ongi manejatu dituela, nola baitere gauza eta erronka potoloi aurre egiteko. Nola babesten gera termino ekonomiko sozialetan?
lehenik eta behin argi edukiz gure baliabide guztia jarri behar dela horretara. Babes hori mantendu egin behar dela. Guk ez dakagu eskalarik arantzelen aurrean ezer egiteko. Bai, badaukagu aukerak gure enpresa eta gure tejido enpresariala eta gure langilegoa babesteko, gure tamainan. Baina nik uste dut, eta berriro proiektu nazionalaren inguruan mintzatuko naiz. Hemen behar duguna da, galdera batzui erantzun. Lehenengo galdera da, gu jarraitu nahi dugu izaten herri industrial bat, bai ero ez. Eta nire urantzuna eta urantzuna da, bai. Babestu behar da herri industrial bat izatea. Hortik erakartzen dituelako eskubide asko, ongizate maila asko, eta bar. Horretarako enpresa horiek arraigo auki behar dute. Eta hemen gudakagun inpresioa da, egin dela politika ekonomiko bat, administrazio publikoa jartzen zituen baliabideak, infrastrukturak eta bar, pixkat gudeitzen genion ekonomiaren singapurizazioa. Gero etorriko dira fondoak, etorriko dira besteak, enpresak antolatu dituzte, enpresak erabiliko dituzte, enpresak eramango dituzte, enpresak itxiko dituzte. Hori ez da gure eredua. Gure eredua da industria eredu bat, herri honetan sustraitua dagoena, eta herri honekiko konpromisoa duena. Eta uste dut hori dela guretzat dagoen helduleku bakarrenetariko bat. Hau da, finanziazio mailan horretan jarri arreta, eta bigarrenik, sustraitasunean jarri arreta. Hau da, herri industrial bat gera gure proiektu nazionalean egin nahi dugulako herri industrial bat, ero industria pisu hori ukitzea. Eta zentzu horretan, eukiko ditugu sekulako zailtasunak, baina hau bai izan behar dela herri esfortzutik egindako nolabaiteko herri proiektu kolektibo bat. Luze hitz egin genezake guztionen inguruan, baina gaurko hemen utziko dugu elkarrizketa. Arnaldo Otegi, mila esker etortzeagatik. Zuen, mila esker. 10 urte baina gehiagoko atzerapenen, gainkostuen eta betegabeko promesen ondoren, Nafarroako gobernuak Itoizko ubidearen lehen fasearen zabalkuntza inauguratu du azkenean. Obrari esker, 15.000 hektarea baino gehiago ureztatu ahal izango dira Lizarraldean eta Erriberagoitian. Nafarroako gobernuak Nafarroko ubidearen lehen fasearen zabalkuntza inauguratu du. Proiektua aurkeztu zenetik 20 urte baino gehiago igaro ondoren eta 10 baino gehiago obrak amaitu behar zituztenetik. Azpiegitura horri esker, kalitatezko ura eraman ahal izango da Itoizko urtegitik, Lizarraldean eta Erriberagoitian 15.000 hektaria ureztatzeko. Ekitaldian Nafarroko presidentea Maria Txibitegon da, eta nabarmendu du ubideak 5.400 jaberi egiten diela mesede eta Nafarroako biztanleen 60% bermatzen diela edateko uraren hornidura. Obra 2001 hasi zen 601 milioi euroko aurrekontuarekin, eta urteetan zehar atzerapen eta gainkostu handiak metatu ditu. Kanasa izeneko enpresa publikoa arduratu zen ura Itoizko urtegitik Ebro ibairaino eramateko lanak kudeatzeaz. Lehen fase honen atzerapena faktore tekniko, ekonomiko eta sozialen kombinazioaren ondorio da. Erakunde ekologistek Arga eta Ega ibaien ingurumen kalteak salatu zituzten. Baita kudeak eta eredu bat ere, kritikatu dutenez, jabe handiei mesede egiten diena ustiategi txikien kaltetan. Hemendik aurrera ubidearen bigarren faseari ekitea da Nafarroko gobernuaren erronka nagusia. Proiektuan jasota dago beste 21.000 hektarea ureztatzea, Ablitaseraino. Obrak prestatzen ari diren arren, taldeek eta ureztatzaileek ohartarazi dute ureskariak Itoizko urtegiaren edukiera gaindi dezakela. Hala eta guztiz ere foru gobernuak bere konpromisoari eusten dio eta bigarren fasea 2026-ako lizitatzea espero du. Lab sindikatuak osalanek eskainitako ikastaro batean izandako jarrera matxista, arrazista eta antisindikalak salatu ditu. Ikastaroa ematen zuen irakaslea, azpi kontratatutako enpresa batekoa zen eta sindikatuaren ustez, enpresa eta osalan gertatutakoa ezkutatzen saiatzen ari dira. Lab sindikatuak salatu du osalanek emandako ikastaro batean jarrera matxistak, arrazistak eta antisindikalak izan direla. Jarrera hauek azaroaren 19an eman ziren azpi kontratatutako enpresa bateko irakasle baten eskutik. Labek osalanen formakuntza saioetan gertatutakoa salatu nahi du. Joan zen azaroan, Laben bi prebentzio ordezkari formakuntzaren bigarren atal ofizialera jasotzera joan ziren Basauriko formakuntza zentro batera. Kurtsoa jasotzen ari zirela, irakasleak komentario matxista, xenofobo eta antisindikalak egin zituen.
Sindikatuak jakinarazi du aipatutako iruzkinez gain, irakasleak droga kontsumoari erreferentzia egin ziola ikastaroan zehar. Baita ere, espetxeetan ematen diren sexu harreman homosexualei eta emakumeekiko zituen aurreiritziak agerian utzi zituela. Bere kontakizun pertsonalak eta iritzi politikoak eman zituela ohartarazi dute, ikastaroan landu beharreko edukia alde batera utziz. Izan ere, Lab sindikatuaren iritziz, Osalan gertatutakoa eskutatzen saiatzen ari da. Azaldu dutenez, Osalani gertatutakoaren berri emandakoan, azpikontratutako enpresak ikastaroan arazorik etzela egon esan ziela adierazi zuten. Are gehiago, ikasturtean bertan egin omen ziren 17 inkesta aurkeztu zituzten. Inkestetan jasotakoa bizitakoarekin bat ez etorrela jakinarazi zuten ikastaroan egondako Labeko delegatuek. Ziurtatu zuten, gainera, eurek ez zutela inkestarik bete. Hau ikastaroan egondako beste sindikatu bateko delegatu batekin kontrastatu ondoren, irakasleak galdetegirek ez zuela egin argi geratu zela adierazi du Labek. Labetik salatzen dugu Osalanek ordezkari sindikalaren eta sindikatuko arduraren hitza aintzat hartu ez izana. Kontrakoa, sinesgarritasuna ukatu die eta enpresa pribatu batek egindako dokumentu faltsuak ontzat eman ditu. Halaber, ordutik 3 hilabete igaro direnean, ordezkari sindikalek Osalanetik inkestak bete ditzaten eskaria jaso dutela adierazi du Labek. Honek, euren ustez, agerian uzten ditu ikastaroan izandako gehiegikeriak. Gauzak horrelak, Jaurlaritzak lan osasuna kudeatzeko duen modua salatu du sindikatuak, eta gertatutakoak erantzunkizun politikoak dituela ohartarazi du. Gaurkoan, Konpostelako erromesaren bertsio berritu batekin amaituko dugu saioa. Datozen jaiegunen ostean, bueltan izango gara berriz ere zuekin. Ondo pasa egunotan eta aste artera arte. Konpostelan egon nintzen lehengo udan erromes. Konpostelan egon nintzen lehengo udan erromes. Noiz bait iritsiko nintzen joan izan banintzoinez. Trularalo laro laro, trularalo laro laro, trularalo laro laro, trularalo laro laro. Santuario,